Etortzagaitik, gaurkoan Ezker Abertzalearen kalera dinamikaren baitan burutuko ditugun ekimenen berri ematera etorri gara. Eta ekimen honek baduka kokapen bat, orain 40 urte Euskal Herriak oso ataka garrantzitsu bat bizi izan zuen, oso bide gurutze politiko garrantzitsua, garai hartan fase politiko zar bat atzean utzi nahian Ezker Abertzaleak deliberatu zuen fase politiko berri batera jauzia egiteko garaia zala, eta horrexegatik astindu zuen sutsuki amnistiaren bandera. Garai hartan, orduko gizartean, bazude hainbat eta hainbat sektorean hitzek, urtertu zutena, ziklo berri batera pasatzeko ezinbestekoa zela, ahalik eta arinen lehendabizi Euskal preso politiko eta ieslariak etxera ekarriko zituen amnistia lortzea, ahalik eta arinen. Esan beharra dago, garai hartan, orain 40 urte, amnistiaren aldeko aldarrikapenak sekulako sustengo izango zuela, sekulako borrokaldiak eta mobilizazio erraldoiak burutu egin zirela, eta inzuzen ere, 1977ko maiatzaren 8-tik maiatzaren 14ra, amnistiaren aldeko astea, mobilizazio erraldoia suposatu izan zuela. Estatuan erantzuna oso bortitza izan zen, oso erantzun odoltzua, basatia, eta horren ondori izan ziren amnistiaren alde lan egin zuten eta borrokatu zuten 7 Euskal herritar poliziak hil egin zituela. Eta gaurkoan, 40 urte ondoren, 7 burkide horiek, 7 herritar horiek, gaurkoan gogoratzen ditugu, eta esan barra dago ez ditugula hasten eta ez ditugula ahaztuko. Garai hartako mobilizazio erraldoie horrek bere fruituak eman zituen, herriak hala eskatuta Euskal preso politiko guztiak kaleratu zituzten, baina handik eta gutxira berriz ere, orain 40 urte, kartzelak betetzen hasi ziren berriz ere Euskal herritarraz. Ondorengo 40 urte hauetan ere, Euskal militantez gainezka egon dira Estatu espainoleko eta Estatu frantziarreko kartzelak, eta gaur egun hala da. Beraz, orain, 40 urte ondoren, orain ere, Euskal preso politikoen eskubideak sistematikoki urratzen diren honetan, gaur zertara gatoz baldarrikatzera ziegetan dauden Euskal preso politikoen eskubideak. Ulertzen dugu, argi eta garbi, agertoki berri honetan, Euskal preso errefuxiatu eta deportatu politikoak etxeratzea ahalbidetuko duen prozeso bat eraiki beharra dagoela, eta prozesu hori aldarrikatzera gatoz. Baita ere gaurkoan, kontutan izan da, orain 40 urteko amnistiaren aldeko asteura, gaurkoan gogoratu nahi ditugu eta omendu nahi ditugu amnistiaren alde bere bizitza eman zuten burkide eta herritar guzti horiek. Eta horretara, eta Ezker Abertzalearen kalera dinamikaren baitan, 3 ekitaldi antolatu ditugu hurrengo egunetarako. Datorren maiatzaren 12an, hain zuzen ere Bilboko Elitika plazan, goizeko 11etan, Marcelino Núñezi eskainiko diogu omenaldia, maiatzaren 13an Oreretan, arratzaldeko 5etatik aurrera, herriko plazatik atarata, kalera askatasuna irabaztera lelopean manifestazioa burutuko dugu, eta bertan omenduko ditugu Clemente del Caño, Gregorio Maritxalar eta Rafael Jiménez. Eta maiatzaren 14an, Ortuellan, Manuel Fuentes Mesa zena ere omenduko dugu Ortuellan goizeko eguerdiko ordu bat eta erdietan. Esan beharra dago, ekitaldi guzti hauetan, Sinfineko eta Sateko kideak parte hartuko dutela. Sateko kideak, hain zuzen ere, Andaluziako langileen sindikatuko kideak parte hartuko dute, eta nola ez, deialdi zabala egiten diogu Euskal Herritargoari ekitaldi horietan parte hartzeko.
Esan beharra dago baita ere, orain ere 30 urte betetzen direla, Estatu Espainolak sakabanaketaren politika krudela aplikatzen hasi zenetik, eta hori dela eta kalera dinamikak datorren maiatzaren 20-ako 6 martxa antolatu ditu, 3 Estatu frantseseko kartzeletara eta beste 3 Estatu Espainolatarako beste 3 kartzeletara. Estatu frantsesean Fleury, Rouen eta Saint-Maur kartzeletara jungo gara, eta Estatu Espainolean Curtis, Picassent eta Puertoko kartzeletara martxa egingo dugu. Milaka eta milaka pertsona batuko gara asteburu horretan, urtean zehar beste asteburu batzutan ere elkartzen diren bezala, eta abiatuko gara kartzela horietara alde batetik gure elkartasuna erakustera, beste alde batetik preso bakarrik ez daudela adieraztera, eta munduaren aurrean presoek bizi duten egoera injustoari beharlako konponbidea horrek behar duela exigitzera. Argi dago, presoen gaurko egoerak beharlako konponbidea eskatzen duela, eta euskal preso politikoak Euskal Herrira ekarri behar ditugula, eta euskal preso errefuxiatu eta ieslari politiko guztiak ahalik eta arinen etxera ekarri behar ditugula.